Gabondan hori, eta hasiko gare, Gatikeko udaleko ohiko osoko bilkura, Sasaroko ohiko osoko bilkuraz. Eguneko aztergaien artean, lehenengoko puntu moduen dau, aurreko aktaren onarpena. Badago zeu zer esaterik? Orduan, onartitzen da. Bigarren puntu moduen, alkatetza dekretuak. Honean azterteko aukera behok igendune batzordean, ez dakit eroskikona dudaren bat edo sortu baiatzuen. Moten dira. Hirugarren puntu moduen dekogu 2015ko aurrekontuaren aldaketak. Kreditu transferentzia bidezko aldaketak. Hau bere batzordean tratatu genduen, alkatearen soldata zeritzon partida horretatik, ia 30.000 euro, 29.717 euro, partida horretatik ataratea eta sanamenduko lanen partidara gehitzea da proposamena, diktamena egin zen batzordean eta positiboa izan zen, eta diktamen bera orain jartzen da mahai gainean hemen bilkura boskatzeko. Bildu? GTI? Eta jota? Bai. Onartutzaten moten da. Eta eskari eta galderekin hasi baino aurretik proposatu nahi dodaz 3 mozio, urgentziasko mozio modura sartzea. Bata izango litzateke, azaroaren 25 dela eta emakumei zuzendutako biolentziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta aurkeztuko da adierazpena. Boskatuko dugu, urgentziaskoa dena da ez? Eta gero beste biak dira, abenduaren 3 izango da Euskararen eguna dela eta bai eudelek eta bai UEMak aurkeztu dituzten adierazpen ezberdinak baita ere mahai gainean jartzea. Bai. Eta orain, gai ordenean sartuta dauzenez, mozioak boskatuko ditugu. Bai? Lehenengo eta behin, azaroako 25koa eta nik uste dut gaur eguna dalez, polita litzatekeela irakurtzea, edo behintzat, luzeegia denez, bai azkenengoko Gatikak hartzen dozen konpromisoak irakurtzea ondo badiritzu zuen. Gatikako udalak honako konpromisoak hartzen ditu. Berdintasun esparruko politikekiko konpromisoa mantendu eta egonkortu. Berdintasun politikak garatzeko behar diren baliabide ekonomiko eta humanoak indartuz. Udalerrian eman litezkeen ekintza eta jarrera matxisten aurrean prebentzio eta salaketarako eragile aktiboa izan. Abian jarri, edatu edo indartu, emakumeen parte hartze ekitatiboa ahalbideratzen dituzten jai edo jardun simbolikoak, bai eta gainerako espazio soziokulturalak ere. Emakumearen enpoderamendua bultzatzen duten gune komunak sortu edo indartu. Behar adina baliabiderekin eta sare lana sustatuz, enpoderamendu eskolak sortuz. Aurrerak diren guneetan biolentzia matxista eman ez dadin instituzioen arteko elkarlana bultzatu. Baliabide tekniko eta ekonomikoen bitartez gazteak, adinekoak, etorkinak, nekazal gunekoak, aniztasun funtzionala dutenak eta abar. Konpromisoa hartzen dugu gure eskundutzen eragoan udal politika aktiboa, integrala eta koordinatua garatzeko. Tratu honen eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Eta herritarako bidatzen ditugu berdintasunaren aldeko konpromisu pertsonal eta kolektiboak har ditzaten. Urteko egun guztietan, baita azaroaren 25 dela eta burutuko diren ekitaldietan parte har dezaten ere. Bai halaber, gazteen arteko prebentzio eta hezkuntzarako beldur barik ekimenean. Gure xedea da pertsona guztiekiko tratu onak bermatuko dituen gizarte batean bizitzea.
urrats bat gehiago eman duen gizartea eta emakumeenganako indarkeriaren aurka agertzearekin batera emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde argiro azalduko den gizartea. Gure aldarrikapena da pertsonen arteko harremanak errespetuan, autonomian eta berdintasunean oinarrituko dituen gizartea. Errespetatzea ez da bakarrik ez eratsotzea. Aitzitik, berorren esanahia ere da pertsona bakoitzak berdintasunetik ezak dakarren mugarik gabe bere bizitza ibilbidea irudikatu ahal izateko bermea edukitzea. Adierazpena onartzen da? Jartzen dugu mahai gainean Euskararen eguna dela eta UEMak proposatzen duen adierazpen instituzionala. Konpromisoak ere igual irakurri ditzakegu, ez da interesantea esan daiteke. Gatikako udalak honako hau adierazten du 2015ko Euskararen egunaren inguruan. Udalerri euskaldunak dira euskararen arnasguneak, hizkuntzaren transmisioan eta balio erreferentzialean duten garrantziagatik. Euskararen gune hegemonikoak dira eta baita eredu ere hain euskaldunak ez diren eremuentzat. Udalerri euskaldunek izaera horri eutsi baldin badiote, eragile askoren ahaleginari esker eta hiztunen hautuari esker izan da. Aurten bereziki euskaldun berrien ekarpena aitortu eta eskertu nahi dugu. Euskara ikastearekin udalerri euskaldunek gure hizkuntzari eusteko dagokien alea jarri dutelako. Udalerri euskaldunetako bilakaera soziolinguistikoak hala ere azken urteotan ezagutzak behera egin duela erakusten du eta datu horiek kezkaz ikusten ditugu. Arnasguneak zaindu eta hedatu ezean beherazko joera areagotu egingo baita euskararen normalizazio prozesua arriskuan jarriz. Horregatik euskaldun berriei aitortza hau egiteaz gain, euskaldun berriak sortzen jarraitzeko eta horretarako bitartekoak jartzeko eta erraztasunak emateko konpromisoa hartzen dugu. Baita udalerriaren erabateko euskalduntzean dugun ardura eta egiten dugun ekarpena aztertzekoa ere. Horren inguruko hausnarketa eginez ditugun baliabideen eta eskumenen baitan. Udalerri euskalduna den heinean, Gatikako udalak honen bidez euskaraz bizitzen segitzeko borondatea berretsi nahi du. Harrotasunez herri honen kulturari eta izaerari egin diezaiokeen ekarpena ederrenetakoa dela iritzita. Era berean aitortu eta eskertu egin nahi du egunero euskarari hauspoa ematen dioten herritar guztien hautua eta ekarpena eta aurten bereziki euskaldun berriena. Jartzen dago adierazpena. Hau zan lehenko komisioan UEMA urten egin da akobako adierazpen bateratu horretatik eta UEMak ire moduan beraien adierazpena bidali digute udalera, abestu desan. Eta bestearen oinarria izango litzatekeela eudelekoa da, eta horregatik ez dugunez izan astirik ez da ere honen gainean berba egiteko, justua da biak nahi gainean jartzea eta bakoitzako erabaki bezala egin nahi da bakoitzaz. Bale? GTI? Eta azkenik jartzen dugu mahai gainean akobak egin duen aurkeztuko duen adierazpenetik eudelek egin duen abantze bat edo dalakoa. Honetan konpromesua egurra. Horregatik guztiagatik, udal honek konpromisoa hartzen du heldutan euskara ikastea erabaki duten pertsona guztiei jendaurreko aitortza erakustea eta udalerriko kale, plaza, lorategi, iturri, areto edo guneren bati laster euskaldun berria izena jartzea.
Bai. Guk... Zuek abstentzioa biok. Eske gudotena, etxeak ez da abstentzioa azten dilarren, sino que atalaten du beste gauza bat, guk ez du horretaz ez etareko asmurik auki, gure eguneko bizioan ikusi gendunean, betzagen du, hau botako du, eta atarako guzti bat hemen adoso betzezan, aldatu egin da. Arazo bat sortu da pasadan astean, eta guk mailez informatu egin dizuegu talde guztiei zein arazoa zen. Eta bapatean baslan agertu direzan adierazpen ezberdinak, eta horregatik esfortzu bat eskatu da, danon artean zeu zer bateratu egiteko, baina agenda dala eta ezin izan gare batu, honen ganean berba egiteko, orduan, Aretan lotu gintzezenez, eta bi adierazpen agertu dira, guk biak aurkezten dugu, ez dugu bat diskutatuko eta bestez, eta orduan UEMakoa da eta Eudelekoa da lehengo aldien aztertu genuenaren ildotik datorren zerbait, eta laburtuagoa da, baina azkenean espiritua da aurten Euskararen egunean akobak nahi zuena da Euskaldun barriei mentzino bat egitea, homenaje bat, dalakoa. Hori gaino ez. Eta gainera, UEMako alde bai azalduko duzu batzarra. Bai, bertan bez mentzinoa egiten da. Gara batzarra horretan eta zelan izan da. Hasiera batean, akobako testua heldu zanean, UEMak sinatu zuen, ados zegoela Eudelegaz eta sinatu zen. Eudele eta beste erakunde batzuekin. Baina gero UEMa atzera bota da, sinatu ostean atzera bota da. Eta izan da justo azkeneko egunetan, bidali dugunean maila, guri UEMak bere bai informatuzkun momentua izan da, horregaitik ez da gure gauza bat izan da, lehenengo sinatu dau, gero atzera bota da, ez dago argi ikusi, eta izan da apurbet egoera horak izan da. Aurkitu gara zela, hainbat adierazpenekin eta esebez konsensata danon artean, horregatik aurkezten dugu dauzen dana. Justo izatearren, ez dugu bat atzera botako, ez dugu berbain gure artean berez zinionatu zituz. Nik ez dugu proposamen horren kontra ezer alde gutxia. Uste dut ez dugu baliorik kolako guzti. Ez nago. Aztenin. Ni pertsonalki, Bueno, quizás pesa categórico ciudadana y personalmente baiesco. Baiesco. Es lo que debería tú, lo que dices Niko, apuntatu dut, baita esan duzu, kompromiso gutxi Eduki gutxi, Eduki UEMakoa ikusten dut asko kompleto. Baina ez dut ikusi horretu. Baina okin dozu ez da maite. Bai, bidali datzu edan hori. Birritan gainera uste dut. Ez insistioz. Bai, pena bat hau sortu izana, uste dut gainera Euskararen inguruan gauze politik eta pausu politikak emoten gauzela udal modure, pena honetan justu adierazpen bateratu bat ez egin ahal izatea, baina gauzako lan urten dire eta ez da izen gainera gure erruer, eta guk ikusten dugu UEMakoa eta Eudelekoa, biek ondo, badakiko Eudelekoa gainera dela datorren egustenean urtengo dan adierazpen bateratu baten oinarri edo abantzada antzeko bat, baina espiritu horiz eta aurten Euskararen egunean Euskaldun barriei homenaje bat egitea, eta guk ikusten dugu horrelako konpromisu bete hartu da dela. Eta gabetako eskabide eta galderak. Badeko zure taldeak zeuzer? Bai. Eta bai, batez ere, azken gaur gugunetan egiten daudeaz, kandibegan bizina zeleaz, denpala guztiak guztiak bide duzte dauzela urez beterik. Eta pentsatzen dut,
lan egekela, errebizio bat ipan egekela, jak eta gure dauet garbiteko edo gure salidere gute. Kamio industria, karka bat duziten beterik, eta ez dauelako inikarren salideriz, beste leku batzutan, urek ez dauketan, baina inikarren gure joan alda, karka bat zarratute, bidea tauz, alboto saltu bidea baino, eta daudela. Eta gainera, hori konsortzioen obra dela eta ez dela, egon diren karka bat bere, tapa egiten dez. Udaletik inok hori jarraitzen dut, baina... Bai, obra bukatu eta gero, eureko obligazioa dekea, barriro be, ondo itziteko, baina akabetan diren bitartean... Zanja daun lekue, alazeko tubotxu edo diminen bat, eure pasteko, eure ganetik pasteko, zarbidumbre bat jaskoa belako, apurbe tristea da, ura eta mundu guzti da horratzean, baina gauen eure guden egiten de, eta inolau rigor tekniko barik. Tristea da, ikuste, baina ez dago, joan ikusten, eta metrobiko zanjako ondien lekuen, erreke daun lekuen, ala segetu gutxuen, eta karka bat, eta berdo bat inde. Ez que hor, beste... Aurretik, no? Hola ninbade danean... Ez que hor beste gozari guztunik. Nik kasuetik... Nik teknikoenaz, bai, hombre, igual teknikokiko dela, justo baietzen, oza, erakunde zeio bat dire. Baina karkabak egon ditezenak, gure pasateko modukoak, berran modukoak, orain pasadez, kasue, suabe, eta lotu da, asar. Lehenengo tapa, gero, holo karkaba guardotxu. Markai, plano mantenileko. Ni bere begakoa naz, eta egide da, urakoak lanak egiten dabiltzezela, eta horrek igual toki batzuetan, baina orain arte bere begak toki askotan oki dauz danak, urakoan asuntak ez dago betu, baina bai beste leku batzuk oinarte ez direz ondo egon, eta betxartoz egiten da hori, ez da bakarrik. Karkabe bada, eta logiko da, atareixo karkabe behar moduen, nik ez dira zute. Atara berdozula karkabe lekustik, behore pasadez leko bai, egin daudena da, kube dekaldetik, eso erratale, eta guztan guztuen bere bat egin dela, ez gati ez bere liberotan. Liberotan ikusten eta guztuen ikusten. Eta ez baten, ez bestean, ez tein baten bere berrago duen. Baten berez. Zatzen, ikusiko dut, erosin karkaba ikusten bai jo bazik ikusten. Uragaz eta somaz kontaktuen gauz eta bai egiten da. Gaur bertan batzarra okidu, komenta gaindun lehengualdian batzolan, gaur okidu uragaz lehenengoko batzarra eta jaekin txamplanak eta bar prestatzen joteko, garbiketak eta bar kontemplata dauz. Baina bai egira, bien bitartean egiten dau eta hori bai, ez, brigada badabil lanetan, bai eta natara ez da hiltzen eta esango dakia jatuteko berantza, espezialmente hor egiteko. Eta gero bestean oso bateaz, eta zuk ikusi dauzu, baina kiberatzean, lehen egon direzen arbol pilo bat, oinken duen dudeaz. Horrek lehen, inzaudean, relleno bat. Kiberatzean kristo relleno bat inzaudean. Kiberatzean lehen egotezan metro bi berau, inzaudean metro bi gora bat. Kaminen alturen kasi inzaudean relleno. Hori hor lotu zen. Hoi, kendu da bez, arbolak egon direzenak, danak kendu dez. Ez den kontuetua zara, danak egon dez, errekan kontrak. Zer horrenik, entubi eskadoraz, eta ganeko duztik egon dez errekan kontrak. Urek zagoten badez aprobete, ure aprobepadaz, horretan atuaz, uretan. Zer hori da, beste presa bak egon egiten duna. Nik ez dit permiso badeke horrek egiteko, horrek guztik badeke. Horrek gauze guzti egiteko permisoa badekea. Baina, eta zimentutetek ezen propietario kaseta da. Baina, bai... Auzotarrakaz eta bere bai hitz egiten daudela, eurek dozen lekutatik ura... Eta guzti dut, horrek ez dutzen direzenik zer ebentunak. Konsortzioko tabiltze horrek imeratzean. Bai. Kolektore generala egiten, orduan bai izin lehike, arbolaketa kentzeko hori bai dekea permisoa, bai, seguramente, ez da zuk arrazoi edeko zuetan, ez da lekurik onena arbolak bertonetzeteko, efectivamente, urek gorantza inezkero eroan aldauz. Orduan deitu ingo da, bierre konsortzeko hori zenez, mesedez horrek arbolak mobiluteko zer dut bere izan duzuna. Zer hori
las modelos sería. Gero bere bai hor zumbia algoan garbitu da horien dana eta ez da hori ezitzi. Zubitik eta aran berantza, ez da ditzi horrek. Hori falta entramuna hori. Hori da, azkeneko itxide biden albokoa, negun bere zeuzo dire dean edo, baina baina txarra bera. Horretik pasadez besteka kristo, Ni horregaz, erazko dut horregaz, betzabate hau bat izan, eta ez horretik ez da... ez da uzleku horren, Eta lehen horkikentu lehaz, aurkikentu zen gora bera, kimeratzea rehen asado inean, eta azken du ninezak inoitzen du ninezebene, eta hori, neratzea baino hori ikusten dut, eskeztu, bat azaportet eskuin daz. Denuntzia zabe, esan ikasurik. Denuntzia, firma batu... Ayuntamiento, espediente zabatu? Baina ausotarra bera bai sinadera batu zaren eta fonuz. Baina, hemos acomide, egunari edo orduan zera izan. Komisaria bat. Kasua da zein jok izan. Horrengo da, espediente. Iyo interesa batzu. Espediente asko dugu. Zeu zer gehiago duko zuen komentateko? Horiteituko dakea bian, Arte kontuen bere komentazen duenean butroen seinalek eta zinantzatu da zein jarretzak izi jabazaren ditu garen horregunean eta... Bueno, ordune amaitutzak emuko dugu balko plena, bale? Ez dakite publikoak badiko zeu zer esateko edo? Zaten, gaia esan da, beti urruneko promezen inoz ez da ez duten